Zizurkilgo kirolastearen baitan, alterofilia ezagutzko aukera eskaini zuen Danok Danena alterofilia taldeak. Eguberritako tornea jokatu zen Intxaur frontoian. Danok Danena klubeko bi taldeak aritu ziren norgehiagoka bizian. Herriko aurrek kirola hau ezagutu eta probatzeko aukera ere izan zuten. Susana Dabile eta Mikel Alvarez izan ziren Eguberritako sariaren txapeldunak. Infantiletan, Jon Kepa Kortajarenak Euskadiko markarik onena lortu zuen. Xabi Ramonarrezek 15 urte azpiko Euskadiko markarik onena. Emakumezkoetan txapelduna Susana Dabila izan zen, bigarrena berriz Goreti Amonarriz. Honez gain 2016 urtean, kirolari nabarmenenak izan diren Susana Dabilak eta Mikel Alvarezek ere saria jaso zuten. Urtero egiten dugun bezala, urtea despeditzeko, Eguberritako saria, eta lehen urtean bezala, normalian ateatzen ditugu bi taldeak, emakume taldea eta gizonezko taldea Espainiko txapelketan hain puesto ona lortu dituenak, eta bere artean jokatzen dute sari hau, eta konpetitzen dute gogoakin, eta urtero berdin itxedeu. Gure taldekoak, bi 15 urte azpiko mutilak, hobenak ibili dianak Euskadi mailan, gero lau neska Liga Nazionalan parte hartu dutenak eta laugarren puestua lortu dutenak, eta kopan 5. puestua, eta gero gizonezko taldea 3. puestua lortu dutenak Espainiko txapelketan. Eta gero inbitatu bezala etorri dira bi zarauztar gazte, 19 urtekoak eta etorkizun oso ona daukenak, eta gainetikan bere taldeakin parte hartu zuten Madrilen Espainiko txapelketan. 10. puestua lortu zuten, gu 3. baina zarauz bateagako emaitza oso ona da. Alde batetikan, normalian, txapelketa honta aliatze geanian ja urte bukaera da, batzuk gelditu dira oraindikan bere marka egin gabe, berak asmoa zauken marka egin gabe, eta orduan azkeneko oportunitatea gar dauke. Eta beste batzuk lortu dutenak bere emaitzak egitea, orduan beste relajazio batekin parte hartzen dute. Daude bi parte, batzuk nahi dutenak emaitza nahi zuena beraiek lortu, eta beste batzuek lasaiago parte hartuko dutenak, baina azkenean da konpetizioa da. Txapelketa hau da, esaten zaiona puntuazioz, orduan, juten da, segun zema pisatzen duen, zema altxatzen duen, baremo bat dago, eta baremo horrekin puntuazio bat. Baremo horrek izena dauka Sinclair, Europa guztien da mundu mailan ibiltzen dan puntuazioa. Orduan, askota hemen ikusiko duzute, posible dala aurrena gelditzea persona bat gutxigo altxata, zeatikan bere korpuz pisua bajua dalako. Orduan, hemen da bi alde behiratu berdianak, porzentajea ze pisu daukan korputzean eta zemat altxatzen du. Eta hor erabakitzen da zeinek irazten duen. Gure taldea sortu da olako umeakin, gu hasi ginen hemen Zizurkilen Eutaino eskolan, eta guk lortu ditugun emaitza guztik eta oain helduk dira, baina hola hasi zidaten gaztetikan. Orduan, gertatzen zaigu azkeneko urteetan kosta egiten dela gazteak gimnasioa etortzea, zatikan ikasteko nahiko aburritua dalako. Ikasi arte kosta egiten da. Eta ikasita gero disfrutatu egiten da, baina, periodo ikasteko teknikana nik rekonozitzen dut aburritua dela. Orduan, beste jolasketa batzukin, ibili behar da gazteoikin, bestela aburritu egiten dira. Urtea amaitzeko azkeneko esfortzu bat, baina ni urtean zehar txapelketa garrantzitsuak izan ditut, eta urtea bukatu dut oso nekatuta. Eta gaur bakarrik jolastea, esate dut urte osoa izan da oso gogorra, Gipuzkoako rekorrak eta lortu nituen egitea. Eta hortikan mai altu horretara iritsi arte asko tardatu dut, baina geizten segituan jetxi naiz, eta gorputzaia deskanso pixkat eskatzen dit, eta gogokin
deskansatzen pixkat, eta hori, kompetizio hau eta faldu ondoen, ja deskansatuko dugu aste batzuk. 85 kilo inditu, eta bueno, ez dugu asko entrenatu, intensitatea ere ez da izan oso gogorra, eta bueno, 85 kilo, baina aurten udaraldean egin ditu 106 Gipuzkoako rekorra zala, eta bueno, orain 85 kilokin konformatu behar, ez? Oso ondo askoz eta altxaz, lesio txiki badakat, kompetizio aukietoan, Europeoa Israelen, lesio txiki bat izan da, baina bueno, bastante ondo juntzait, así que exhibizio txiki bat indet, erakusteko la jende, da jazta. 73 kategori nago, eta gehien altxatena izan da 81 eta 101. Europeoan Israelen, 84 eta 104 faiatu nintzen dituen. Sigarren gatu nintzen, da 84 da 104 nintzen bani, laugarren gaten nintzen, baina bueno, urrun urteako hortxengo geha. Esperientzia oso ona izan da. Lehengo urten 17 urteko kompetitu nuen, Suezian, eta 8. olagatu nintzen, eta urten, maila hortu gotzela, juniorra, 6. gatu nintzen, da bastante gustoa. Oai Madrilen nao, rendimendu altuko zentro nao, han hartu jate, eta antxe nao, entrenatzen noain Madrilen. Gusto honez txapelketan da, inai nitu markak ila lortu jut behintzat. Da, bueno, gustoa. Lehenengo arranka da, direkton altxatzeana da, bestia biden boak, bi movimentotan altxatzeana. Ondo, arrankadan ondo, marka lortu eta 200 hortzen okiet, atzaka eroizeterako barra. Segi nahi dut behintzat. Da, ontan gehiago fijatu, gehiago segi da hoi. Da, beste deportek utzi da, ontan segikoet. Ekipo ontan ni bakarri nau da, beste ekipotan bueno, beste bat daula daude, gutxi daude. Ekipo bastante daude ere, bai.